estoy bien y volver a empezar y volver a tropezar hasta que aprenda a caer. Pixka bat hitz egiten du desesperazio esperantzatuaz, alegia galtzeko ezer ez daukazunean, ez daukazula galtzeko ezer. Eta horrek eramate zaitu esperantza inoz horretara edo bueno, uretara sartu egitea buruz jakin gabe azpian zer dagoen. Saiatuko gera imaginatzen, oraindik izara kendu baino lehen, ez ezagunak ote garen. Nik eraman unean ideia abestiarena 7 minutukoa hartu zutela guraizak eta intzutela horrelako mozketa bat eta etxera iritsi nintzen gero oso triste. Nire ustez bazegon abesti bat, diamanten buruto bat kristona eta nik uste guztion artean pixka bat, lijatu egun nola pixka bat. Komposizio parke hortan, erabaten gini zugula bestiak horrelako La Modaren uniberso batera. Eta hortik eratea zara ideia Davidekin kontaktatzearena. Hor estrategia, norbaitek nahi baldin badu noizbait La Modarekin kolaboratu, estrategia da bazkari hon batetan gonbidatzea. Eta beldur naiz ez ote naizen, zure txeko atea zaztuko. Ez da hay como una energía liberadora que con la orquesta además se dispara, ¿no? Porque todo se convierte en épica y de lo que dice, que no va a salir bien, ¿no? Estamos enamorados pero no va a salir bien. Y sin embargo la música de alguna manera dice, no va a salir bien pero merece la pena. Lokalean 5 pertsona izatetik pasatzea orkesta sinfonikarekin eta Bilboko koralarekin locura bat iruditzen zait. Gero ezta ahots eta koro sentsazio gehiago ematen dira indar bat dela letxe. Ta oraindik ez dugu guztia probatu, lurretik altxatzeko egurra eta belak lotu, eskerrak ekaitzak aizea dakarren. Sinfonika eta korala horren herrikoia izateari ez gaude dituta, orduan nire iruditzen zait oso jarduera polita eta oso generosoa bezala. Eta nire da modu bat agian txikiagoak musikara engantzatzeko, ze zuazten zenean instrumento bat jotzen, beti irakasle jotzen dute klasikora eta igual engantzatzeko behar dutela gaur egungo edo herriko jago badiren partitura batekin hasi. Lortzen dugun transmititza jendeari ze ilusio egiten diogun bertan egotea. Momentuan niretzako izango da oso zerbait oso imponentea. Hane, gorde hau, zure memorian, ze izango da zure bizitzan rekordatuko dezun gauza importantenetako bat eta notablenetako bat. Tamalea tarrapatuko dut zuretzako. Urriak 25 eta 26 ikusten gea beken eta elkarrekin disfrutatuko dugu. Joan bat